Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, puntuaren simetrikoa kalkulatuko dugu. Kalkulatu behar dugu, peren simetrikoa Q puntuarekiko. Rekiko euskaraz markatzen da simetriaren ardatza. Orduan P' kalkulatu behar dugu, ez Q'. Q orduan izango da erdigunea, erdiko puntua P'-aren artean. Orduan gogoratu erdigunea kalkulatzeko bataz bestekoa egiten da. P gehi P' zati bi horrela kalkulatzen da Q. Orduan P koordenatuak X, Y, Z badira, bai? Guk bi hau izango da erdiko puntua eta kalkulatzen da -1 gehi iza zati bi. Eta horrela hirurekin, hiru koordenatuekin. Orduan, bat hau izango da bi gehi i zati bi. Eta gero zetarekin berriro egingo dugu, -3 izango da bat gehi zeta zati bi. Orduan, orain bakantzen dugu X, Y, Z eta simetrikoa kalkulatuta egongo da. 4 gehi bat, hau da 5. Hemen I izango da bi ken bi, 0. Eta Z izango da -6 ken bat, -7. Orduan, P' puntua izango da 5, 0, -7. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.